Bittor eta biok liburu hau 2011 uztailaren 13ko gauean hasten da. Bittor Kapanaga, konorte gabe azken arnasetan dago, Gasteizko Santiago ospitalean, eta gau luze horretan ni neu Gontzal Mendibil, bere ondoan, jagole eta zelatari nagoelarik, biok, biotara hainbat urtetan izan genituen elkarren arteko solasaldia bailitz, beraren gandik hartutako eta ikasitako gogoetak eta kontaketak aurkituko dituzu bertan. Euskal kulturgileok, ez izen ugariz bateiatu izan dugu, Rara Abiz, Xabier Quintanak, Profeta, Jon Lopategik, Aitzindaria, Jose Luis Lizundiak, Aztia, Igor Elortzak, Euskeraren jagolea, Juan Manuel Etxebarriak, Otxandioko jakituna, Victoriano Gandiagak, Druida, Joseba Sarrinendiak, Pentsalari, Ikerlaria, Xabier Amurizak, edota Euskal Sokrates beste hainbatek. Bittor, amaren sua biztu nahian zebilen, neuri jakinminaren ezagutza hondiko iturria izan dut. Psikologo, filosofoa ere bazen, euskeraren erroak ikertzen eta garatzen ziarduen euskaltzalea, eta hizkuntza ibilian dabilen harria, darabilguna eta garabiltzana dugunez, Bittor, izan gare, bagare eta izango gare. Bazen behin pentsalari bat, jakintzaren bilan gauzak zentzuz esaten zizkiguna. Bazen behin gizaseme bat, apala eta zuhurra, berezko argitasuna izanik, gure herriarekin maite mindua zegoena. Bazen behin gizon bat bere hizkuntzaz maite mindua egonik, aurrera ekiteko zinez atzera begiratzen zuena. Bazen behin euskaltzale bat, bere ikerketak zuztarretatik ateraz, arrazonamenduak logikaz erakusten zituena. Bazen behin Otxandione edo Oiandion gizon misteriotsua, misterioa bilatzen eta argitzen zebilkiguna. Bazen behin gizon jakintsu bat erreferentzi puntua izatea beharrezko genuela esaten ziguna. Bazen behin Rarabiz bat misterioari uko egiten dionak bizitzari uko egiten diola esaten zuena. Bazen behin gizaki misteriotsu bat lurrak emandako kimu, fruitu eta landarekin bizitzari bizia ematen ziona. Sample complete. Ready to continue?